Arratsaldeon txorienetarrak eta ongi etorri gure etxera. Nik ez dakizuenean nola zaudete, baina gure etxean gaur aldarte honean dago lantaldea. Giro lasai ikusten diet. Gaur daude parsimoni batekin esaten genien. Ordua dela, hasi behar gara. Hasi behar gara. Eta hemen txegauz. Eta hemen txegauz. Eskerrak, lau errezetak gaurkoan, bueno, lau osagaiekin indu da, bestela, akabo. Akabo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bueno, esate bat, a ber, zenbakia, ber, Susani, semien moduen, bai, 10 ikusteko gara, eta 10 ezi aita, lau da osort. Ala, ba, jarraitu. Bueno, ba, nik aurrengo datena, holako asmua da, atea laranjaeran, ezaguna, Bai. ba, ukingo du, ate paparra laranjaeran, asagorriarekin. Orduan, zandakoa, osagai nagusiak, izango zen hemen kasu honetan, ate paparra, eta niraman etxeko lanenjak. Kaina bat nahi eta ekarri dut, zikina ikusteko ekologikoa dela, honek bestiak estropoa jau, emonin barzai estropoa joakin, bestela ez garbitzen. Eta hori bai, urkoak probatu usaindu du gero, estropoa joa pasata gero, eta dauka, kriston usaina da, ikusgarria bakarrik hori garbitu eta ia da hor bere olio pixat eta taratzen diozula. Bueno, ba hori, lehenengo eskaintza hori eta zuk jefari kasu indiozu, ez? Etxia nahi zuela zer eskatu zizun? Bakitzu, gugula famatuen errezetak, eta gero dauko taldekideen errezetak. Orduan, kafia gabizen dian hartzen, bueno, jendeak esaten dago, ez dut probau egin, ez dut probau, bueno, txorien den gau. Eta orduan, gure taldekide batek, nagetzak ez ditxula inoiz probatu, bakarrik horrak, bueno... Saltzen dituztenak. Bai, saltzen dituztenak, beraz, etxean nengo ditugu da, ia zelan geratzen dien. Bai. Eta ez da horreneko aldia nahitzak hemen, azkenean nahitzak egiteko hainbat eta hainbat errezeta daude. Batzuk egin ditugu, gaur beste bat ezagutuko duzue. Eta lehen errezeta, bueno, ez dauka komplikazio handirik eta horrela joango da. Lapiko bat urez bete, gatz pixka bat bota, eta ure irakiten hasten denean, asa xerra fin eta moztuta, bertan galdarreztatuko du. Ura izotzarekin izango du gopor batetara atera, ostu, iragazi eta gorde. Bi laranja zukutu eta hirugarrenei atalak atarako izkiogu. Jarraian, paparrari azalaren aldean marka batzuk ingo izkiogu, eta sartai batean hotzetik hasita zutan jarriko dugu. 4-5 minutu izan ondoren, buelta eman, gurina bota, eskaia eta erromeroa botako diogu, baratxuri atal bat baita ere, eta honekin bustitzen jungo gara beste pare bat minutuz. Aluminio paperarekin estali eta gorde. Sartai horretako koipeak endu, laranja patxarra bota, gero hau lurrundu denean laranja zukua, estia eta gozatzen utziko du pixka bat. Laranja atalak gehitu eta gero salteatu asa beste sartagin batean eta zerbitzatu dena plater batean. Beraz hemen ura irakiten daukagu, bueno, oin, hasiko da, zeituan, berotzen daukagu, gatza botako dugu, eta hemen galdarreztatu ingo dugu gordin puntuak entzeko asagorri honi. Gero hor daukat ur hotzotza, eta bertaratako dugu, eta moztu ingo dugu, Egosketa, bai, egosketa. Eta asa mozteko garaian, trinkua da, bai, zurtoina, bueno, alde baten gatu zaigu ez duelako ondo moztu, kenduko dugu erdiko zurtoina, eta gainerakoa xarra finetan, eta esan dakoa galdarreztatu ingo du. Hau inalko genuke, sartaian ja jarri olio pixka bat eta baratxuriak inda salteatu, baina nik gustatzen zaitu lako galdarreztatu askarra bat ematea, sartu eta tere irakiten hasten denean, eta gero orduan bai, salteatu, nahi duzunakin, gurinarekin, baratxuri pixkatekin, zuen zapore. Oso ondo. Ahate paparra dator, ahate mulark gizenduaren bularkitik, azkenean ate hau erabiltzen da, foie gras famatua itxeko, eta, bueno, hori gibelakin egiten da, eta bularra bebai erabiltzen da, ze ahate batetik bebai dana aprobetxatzen da, gantza eta dana. Eta, bueno, egisa da, badala seinale holan sukaldaritza dotorearena, ez? Holan, bueno, paparrak, dauka testura mamitsua, gantza bebai, eta gainera, gantza, normalian, uste duzue, geruza lodixa daukala betik, holan txurixa, ia zigor, gure bat bi hiru programako azafata, eskerrik asko. Bueno, bertan badauka, holan, gantz geruza potolua, hori itxen da normalian urtu alde batetik, eta bere gantza askatzen dagoenean, beste aldetik kozina bitzen da. Horrek emototza, zapore bete bai oso berezgarri xa. Bai, azkenean bere konfitatzen dugunean da honek nagatearen iztarrak eta egoak eta konfitatuta azkenean diagoz bere gantzean egin da, ez? Poliki eta hemen berdina. Temperatura basuan hasiko du, jungo da pixkanaka bere koipia botatzen, eta gero buelta, eta, bueno, guk gurin pixka bota oso frantzes aldera bota da, gurina botako dio eta horrekin bustitzen jungo gara, eta horrek ere beste ikutu bat emango dio. Eta Frantziatik bai dator bere izena,
guk ahate papar bezala ezagutzen dugu, baina, bueno, komertzialki eta oso ezaguna da magret bezala. Magret hitza oksitaneriatik dator, eta bueno, hori, nahi dago esan, haragi gihar txikia. Segia da, bueno, gihar txikitxo bat emoten dagoela. Ez holan, mentantzakin da bestiakin. Hemen ekoizle bat etorre zan, egiten dituzen hemen gure txori hemen inguruan dago. Eta etorri zian egitera, erakustera, ahate bat, ze atal guztiak atatzen zitzaizkion, ez? Orduan, ekarri duten ahate bat osorik, eta hartu, eta paparrak atazizkion, gero iztarrak, hau magreta iteko, iztarrak, hau konfitatzen ditu, egalak konfitatu. Gero ireki barrutik, eta gibela ere, ez? Da horrekin, foa, ero plantxan egiteko, ero mikuita egiteko. Eta, bueno, ikusgarriena izan zen, ze tamainu hartzen zuen gibelak, ze ikusten zenuen, ahatea bera nolakoa zen, eta bere barrun guztia danak gibela zen, ez? Eta azkenean, bueno, foa bada hori, ez? Gibel bat atrofiatuta, jan ematen diotena, eta, bueno, politxa izan zen ikustea dana, nola egiten dan, ate ikustea ezagutzea atal bakoitzan nondik atatzen dan, da zer abilpen ematen zaion, ez? Askotan, gu oso itxuta gauz, ez, 21. mende moderno hontan, gauzak platerian ikustera, baina garrantzitsua bai da jatorrixa eta produktu horrek zeran ataratzen dien. Eta beste gauzatzuekin hobe ez jakite. Fuarekin batzuk, nik bakit ez tabela hartzen horregatik. Hor, ni egondan holako astegi batean, eta hor ventiladoreak eta euskate, ze azkenean, jana daudenean, sakrifikatzeko prest daudenean, ia arnasarik ezin dute hartu, ze, karo, beraien gorputzaren barren ia osoa gibela da. Orduan birikiak eta ez daukate, eta, bueno, pixkat fuertea da, ia da, nahiko punkia dela. Eta, baina... Bueno, guk gaur paparrean zentratuko gara, eta nutrizioan ikuspegitik egisa da oso aberatsa dela, batez B vitaminako, B multzoko vitaminetan, eta B12an batez ere. Kirolarien dago, ona. Hori, kirolarien dago, eta veganoentzako bai, B12an normalian hori, olako pilulak eta hartze dituzte, ze hori da, geixen faltan botatzen dana euren dietan eta. Eta gantz asko izan arren, segero ikusiko dugu, gantz hori urtzen danean, koipa asko ataratzen dela, koipia bai, bueno, osasungarria dauka, eta ona hau da azido monosaturatu gabeak nagusitzen dien gantz bat. Hau da, oliba olioan, bueno, antzera edo. Orduan, bueno, goxua eta gainera osasuntxua. Askotan zerbitzatzen da laranjakin, ez? Laranjakin askotan fruitu gorreekin bai, asko ikusi izan dugu, holan saltzakin. Zerbait gozoakin. Osea, azkenean, ez da eiza, baina kolorean da ikusten da, eta erdi, baduka eizarekin zer ikusia kolore bat eta badira oso zaporetsuak diren haragia dira atearenak. Orduan, nahiz da aztegikoak izan, zapore asko daukan haragi bada, eta holako gauza, esan dezago ikutu gozoarekin eta ondo geratzen. Izugarria da, ez nuen esan nahi, baina nire eskerrak ez ditula laranja sartzen, ze usaina daukaten gure txiko laranjak. Ez, nik hori goitu da, Patri, bi, zukutu, eta beste bati atalak atarako izkiot, gero ataloie polita, legun egin gendu moduan hori, inungo azali gabe ero atarako ditu, gero azkenean saltzan bukaeran bakarrik eta platerean inguruan jungo dira apaintzeko gehiago izango da, bale? Oso ondo. Eta hau normalian ahate papara ia erdi gordinik jaten da, ez? Bai, gutxi egin da barrutik, azpizun bat izango basan moduan. Hori da. Baina, bakitzu, ahatea holan kosinatzeko teknika, zehozen modernua dela, eta 1959an asmatzen da Frantziako Hotel de France, bertan, André Daginek, berak sortu zauen, eta azkenean deitu zatzen Lou Magret, hau da bere izena, baina, frantzesez, eta bai, gauzia da, hori plantxan eitxia, eta barrutik apurtxo bat gordintxo. Baina nik gaur antzinako erarain barko dut. Zela den biozua? Ondo egin da, bero rejanal izateko, noski? Bestela lagun garrixekin jangote, Ez, mesedez. Bezak nire partia bakarrik aintzina erara, Ez, lasai. Ze, egisa da, ahatea, holan, apurtxo bat gordin jaten dela. Alata be, nik irakurri izan dut, hori, tatakiak, hemen, gidoian lukenek jarri osku, karpatxoak, tatakiak, eta horrelako beste prestakuntza batzuk egai itxen diela, nik ez ditu sekula ikusi ahate paparrakin. Hamburguesak ikusi ditut, baina, normalian, tradizio frantxez aldera zerbitzatzen da, ez? Holako, 3 edo 4 ataltxo holan mostuta da saltzaren batekin. Nire eskontzan, ia, egon nintzen, puntu-puntuan, ahate papara jartzeko, bai. Eta zer izango zen, bigarren moduan o sarrerako bat moduan? Bigarren moduan. Bai, Gura esan bigarren moduan. Ostra, eskontza batean bigarren moduan,
puntu harrapatzeko, hori ingo zituzten, markatu ingo zituzten, da gero labean bukatu suposatzen dut, eta ja xerratan da moztuta izan da, baina... Baina, egia da, karo, zuk eskontza baten, gonbidatuen arabera, baina 100-tik 200 edo 300 gonbidatura heltzen zara, eta, karo, mundu osoa guztetiage, ez da erresa. Azpizuna gehiago funtzionatzen du, entrekota eronik ustotor normalian tiruarekin lehenago asmatuko zula. Azkenean, azpizuna jarri gauen, eta ahatearen keinu txikitsua edo, foa fresko apurtxo bat, jarri gauen plantxan, gibela, gainetik azpizuna gainean. Hausan, azpizuna foa erara ero esan. Hori da, onjo batzukin. Baina bai, niri gustatuko, Barriro eskondut, aurrengoan nien... Bai, ez eta oporrak... Diruan nondik atarako, ba. Eta oporrak hartu, eta hori gurasoek esaltute horreitzeko, nola da hori eskontzan ero hori. Hori familia batzuta izango den erian ez, Baina, bueno, berriz eskontzen manaz, noiz bait? Igual 20 urte barru edo. Itxe danean, ez dakit, urte hurrenetan jende eskontzen dabe, bai. 10 urte itxe osumian, edo... Bai, hor, zenba, ez da, nola, de zillarrezkoak, urrezkoak... Zillarrezkoak 25, eta urrezkoa die 50. Baina, gero, nik entzun izan... Hor plaka bat ematen dizute, zoriona bikotea bi hoi aguantatu zarete, ez da ostura. 50 urte. Nik ezagutze ditut bikote batzuk, non 10 urte ostian, egin jabien, ez dakit, holako renovazio bat, edo... Aitzakia parranda botatzeko. Aitzakia berriz ospatzeko. Niri holako zehose, gustoko jaten. Ez dakit ezer. Bueno, laren ja, ikusi zuen, inungo atal zuririk ez dio kendo nahi, pixkator, nahi gabe, beti juten zaizu haragi pixka bat, eta justo txikiena gorde dut, ala ere. Oin, atalak, esan dagoa, sartuko hemen bi azalen bitartean, negunean ingendun bezala, eta ateatzen jongo naiz, eta hauek gero bukaeran saltzari botako dio, eta, asarekin batera guarnizia izango da. Asa egosi du, galdarreztatu irakiten hasi danean atara du, eta hor urrotzarekin moztu indiogu egosketa, eta gero ingo iragazi, eta salteatu ingo du gurin pixka batekin, eta preste gongoa. Oso ondo. Asa gorria edo asa morea, edo lombarda, bai, hola ezagutzen da. Eta bere familia botanikoa da Brassica oleracea. Guk etxean holan ditzen dio, beti. Bai, ez da. Bai, Brassica oleracea. Asa usaintxua. Zegia da, asak eta kosinatzen dituzunean, bizilagunak ohartzen die, ez da? Daude batzuk, etxean antza igotzen zaiz da. Asa lorea... Ez que esatezu, mesedez, ez dago zuen estraktorik ez du funtzionatzen, azeletxe, usaia. Bai, eta Brassica oleracea familia honek bai, izaten die brokolia eta asa kizkurra. Danak, barazki oso maiteak. Bai, nortasuna daukaten, barazki. Nortasuna daukatenak, bai. Ez dituzte holan sale asko, baina dauzenak fidela dira. Eta ella da txerriank egin da horrela bezala, tripaki egin da, ero asko maite dituzu ero ez? Nik uste dut baiet, ez? Brokolia oso sala izaten bazara, ez da gauza bat erosten dozuna. Ez? Erostiagatik edo, zehose desberdina probatzeagatik, ez bakatu gustatzen ez oso itxen. Baina txorienen asagorrixa erabili izan dugu, hainbat, ze hemen maite ditugu Brassica oleraceak, eta egin ditugu gainera, egin ditugu salteatuak, egin ditugu kreman, egin ditugu entxaladan, bai holan, masaje txiki bat emonez, eta gaurkoan, ahatea laguntzeko. Bai. Laren jakor, ikusi zuek, gero azken zukua ere hor badago, eta zukura atara dut. Eta hau, hemen daukagu, gero saltzarako erabiliko laranja zukua. Kanpora, eta orain, paparra hartu, eta ingo izkio, beti ohikoa diren marka horiek, ez? Haragia ikutu gabe, bakarrik azala markatuz, eta, gehien bat, estetika kontua eta gero beroa barruan sartzeko izaten da. Orduan, alderik aldek, laban zorroz batekin, aldela. Barruraino iritsi gabe, bitxuka, honetan bako konturatu nintzen, eta ez dio zentzurik aurkitzen, saltzen dute, ate paparra, xerratan moztuta ja. Ez dio zentzurik aurkitzen, azkenean. Baina esteki bezala, hau da, urbai esteki bezala. Ez hau, paketean izango bazan moduan, freskoan, eta ja xerratan moztuta, eta zukin behar duzuna, ez da giz, suposatzen dut, xerrak jarri plantxan, eta hain, baina hor koipea ez duzu erabiltzen, ez da, orduan, buelta eta buelta iteko izango da, ez, koipea noski soltatuko du baita, baina gero, nik hau nahi dut, koipe hau gero kurruskari egotea, eta hori bilatzea bestetara gehiagin, ez dakit.
Gaur egun dana da, ja emango dizute, ez? Txoriak amak umeari ematen dio moduan janari erdi mamurtuta, ez da hori emango dizute, Ja, dana egin, ja. Dana egin da, hori da. Nik ikusi izan dut, ahate paparran urdai azpikoa edo izango zara. Hori bai, baina horrek... Baina zuk esaten duzu modura, ez? Hori nire bikote gustatzen jo maialini. Bai. Osoa da, nire gustatzen. Onartzen dut, nire gustatzen zaio. Guri zezkako gustatzen, zi. Bueno, bai, egia da. Baina ondo gongo zan, izan bitu, hasi bergara oso aprobatzen mundu guztikoak zerbait aurkitzen dugun, zaiguna gustatzen. Egongo da zerbait. Egongo da zerbait. Bueno, Egiptoarrek duela 2005 urte maite zituzten asagorrixak. Ze, bueno, 2005 urte dala, erabiltzen zauden, bai, elikagai bezala, bai, sendabide bezala. Eta gero izan ziren greziarrak eta erromatarrak Europara ekarri zabienak. Baina bai, pila bat kontsumitzen zen. Beraz, egia da, nutrizionalki oso interesgarria dela, 20-30 kaloria ditu bakarrik 1 gramoko, eta zuntz asko daukanez, azkenean, asetzen zaitxun barazki bada. Ez dela gauza bat olan jan eta segitxuan gozia daukatzula. Gainera hori, vitaminan bai, C vitaminan aberatsa da, flavonoideak eta antosianinak ere baditzu. Berez, interesgarria. Oso ondo. Konbendio hauek emandak gero, gatzaz da piper beltzaz ondo, alde bat, bestea ere, bai? Ze batzuk egia da, badaude nik ikusi izan, aipatu aldut gure audioteknik, baina badao eskez bat oso onda, aipatu genduena, koipea batzuk kendu egiten dute koipe hau, eta koipe hau, baina batez ere txigortuta. Egia da, holan gutxi inda geratzen bada, ez da hainbeste erakartzen, baina ondo egin da baldin badao, ondo dago. Hotzean, sartaia, hotza dago, ez dut piztu, orduan, hotzean jarriko du, eta honi, perret bate, mandiozu ez? Bai. Venga, zu ertainan utziko du, eta ikusiko du pixkanaka ja, nola hasiko da bero hartzen, urtzen gure koipe hori, eta gero olako urre kolore polit badaukanean, hartuko dugu, eta buelta eman, eta gurina, gero eskaia eta erromerua botako diogu, eta baratxuri atal bagai, eta gurin horrekin jungo gara lan baino goxo bat ematen. Bueno, a ber, ez badio zueiten, baina telebistarako oso politak geratzen da, a ber. Baina, gauza inen barria. Eta, zigor, galdetu zazu ahatiai ia Bilbokoa esan edo? Bilboko za? Esaten da. Horrik uste dut baietz esan edo. Baietz, bai, da baietz. Zuk ezagutzen zu Bilbon itxen dan, badau, ekitaldi solidario bat, 2013-tik ospatzen dana, oso politxa dana, WOP bezala ezagutzen da, Walk on Project izenekoa, eta, jendean artean, estropata da. Hau da, estropada, eta ahatea erderaz, pato holan nahazten ditxun hitz bat. Ikusi izan duzu? Ez, eta zertan datza? Diteli? Da, Bilboko itxasadarrian, itxas museoko zabaltegi xan, hor, jartza itxuste pila bat, honek plastikozko ahate horiak. Bai, hori ikusi dut, eta bota egiten dit, baina horre zein behar dik, gero jaso. Hori gero jaso itxen die, hori da, ekitaldi solidario bat, orduan jendeak erosten dau, ahate bakoitza. Eta da, ez da, diru bat, eta diru hori gero bideratzen da. Bai, gaixotasun neurodegeneratiboen ikerkuntzarako bideratzen da. Orduan, normalen izaten da, urria hasieran, joan zen urteko edizioan, 25.000 ahate, bota ziren, eta gainera bakoitzak badauka bere txip bat, eta zuk zure mobilean aldozu ikusi. Jarraitu nundi doan? Hori zure ahatea, lehenengo posizioan doan. Lasterketa bat alda gaina. Bai, lasterketa bat da, eta gainera sari interesgarrixa dauz irabazten dauenerako. Gainera, hone die, ez die plastikoz, jostaiuzkoa die, baina ez die plastikoak initzen, baizik eta hor dauela, ideia jasangarri bat edo, eta die biodegradagarriak. Orduan, 25.000 aurten. Bai, hemen Donostin ere egiten da, eta, Luisek eruztu komentatu dela, bera egondalako, tokatu zaiola hori grabatzia. Bai, ekitaldi politxa, eta gainera, nik uste familia artean politxa dela, ez? Ahateak, eta hola, ikusi da, gainera solidarioa da. Bai, dirua biltzeko zerbait. Dirua biltzeko dara, ondo da. Hori lagun batek esaten zuen. Hemen, antolatu da herrian ez da gitzer, dirua biltzeko ez da gitzer, eta zein eskaini bez, ez nire txerako. Dirua biltzeko niretzako. San Blasetan postua jarri zuen, baina nori eman ez dakit, ez, niretzako, nire oporretarako, eta alaba. Hori ez dakit oso ondo dauen, baina bestalde bai izan bihotzu. Baina gauzak argi utzi ezkero, Biteli? Baina nik zenbat, ez dakit, zenbat
boletota erosi itxudan, ikasbidairako da, oso solidarioa. Bueno, Ez da, loterixak, edo bonboikutxak, edo saltze itxustenak, eta hori da, asko da, zetako da dirua, gero zetako sabizen biltzen da, salauera joetekoan moskortzera, okei, bale, oso ondo. Esperientzia berri bat bizitzera, bitele. Bueno, zergatik ez. Vale, a ver, ikusi, zerotik jarri dugu, hau zuzenen egin dugu, eta begira ja... Eta ondio gantzozazu bota gurinik, osea, hau da bakarik berak askatu dauena. Bai, baina kendu ingo dio koipea, Vale. Koipea kendu ingo dio. Asmoa da, gero, hau, emango dioan bainu lizun hau, izango da, pixkat herriak kendu, hemen daukat katillo bat naita, kendu ingo dio, hemen ikusi zuen bestela, honekin ere ja, bainua eman aldiot. Bai. Baina, nahi duana beste zapore bat ematea, gurinak emango diona. Ordan utziko du beste minutu bat hemen, suabe, eta hemen, beste zartai batean ingo duana da, gurin pixka bat jarri, baratxuri atal bat txikituta, eta hemen gorrituko dut asagorria. Indu dana, iragazi, eta hori hemen baratxuriakin salteatu dugu, eta ja ukingo dugu gure ahatearen oea prest, esaten dana. Primeran, ahateak Bilbon eta Donostin plastikozkoa dira, eta ez die plastikozkoak, baizik eta material berri eta jasangarri batzuk egin dauz, ez, gaur egun. Hori bebai gaur egun, sukaldian gertatzen da. Sukaldian lehen plastikoa, erabiltzen zen, solako ontzixetan, taperretan, tresna batzutan, eta baina ontxe, geroz eta gehiago ikusten ditugu, bambuak, egurrezkoak, altzairu erdolgaitzesko tresnak, eta askoz be jasangarri xauak dielako. Azkenean, hori lehen gonean ikusten den bidixo bat bebai, esaten zabien lehen, egurrezko honek taulak, horrek bakterio pila bat hartzen zituztela, ez dakiz da, orduan jendia plastikoko tauletara pasa zan, garbixa bat zielako eta, baina horre bebai mikroplastiko pila bat dituzten. Eta markatu egiten die pila bat, eta barruan geratzen da danetik, eta horrek garbitzeko oso zaila. Egia de gur ona baldin badazen, ni ere hor, bambua eta erabiltzen da hortan badaude taula batzuk bambuskoak, eta nien ez bat ere zale, zaizki gustatzen bambuskoak gehiagik. Orduan, izaten badagolan oliboaren taulak asko gustatzen zaizkin niri, oso ondo daude, eta horiek ni dauzkate, eta urte pila bat, noizean behin olio pixka bat eman, igurtzi, eta horrek irauten dute bizi osoan. Orduan, eta horiek, nahiz eta labanakin fuerte eman, ez egiten mosketa horiek, barrura. Gurina, erromeroa adar bat, erromero pixka bat, gero ezkaia berdina, botako dio hemen pixka bat, eta baratxuri atal bat, zanpatuta. Hala, hemen, barrura. Bai, zaporea matea besterik ez du nahi, Eta hemen bestaldetik, gure asa, gurin pixkatekin, eta olio pixkatekin, ontzen. Oso ondo. Guk, ez dakit, plastikozko ontzixak eta izan ditugu sukaldian. Eta ontxe tendentzia edo, jasangarritasunara jotzen, bazetan nahi kristalezkoak izan bidiela danak. Oberena bai. Eta honena bai da, batez be, janarixa berotzeko, mikrobin labean adibidez. Baina, alatabe, ekologikoratz edo ekologikoratz begira, ezin lehiken hain da, horre plastikozko ontzidanak bota. Jendiek esaten dau, ez dakit, horratzak, arixak eta holan gordetzeko, aldozu bat auki. Gero bestia, ez dakit, datilak gordetzeko edo arroza gordetzeko, edo horrek ez bota, ze lehengo plastikoak inbidana da, lehengo berrera bili, eta etxian baldin baukazu, ez bota ze hori askoz bekutsagarri xaua da, kristalezko erosi baino. Orduan, beste gauza bat erosi baino da, hori botatzea baino lehen, mesez, erabili. Oin, onda, aterari hor bide batzuk, nola da, modan jarri ziren garbigailuan, olako kapsulatzoak plastikoarekin, eta horiek, horre ikerketa batzuk eta atera dira, ez da gizen bateko ziurtasuna daukaten, baina non agertzen den, gero plastiko horiek desegin estila egiten da, gure plateretan da geratzen direna, eta nik ez da egia izango den ere, baina nik egia dagoen garbigailuan likidoa erabiltzen dut, hartu, eta mesedez. Espada. Garbigailukoa sekula ez bota, hau beste berdea erabiltzen dena fregaboa hileko, hori nik ikusi dut, eta azten da parra teratzen, eta nik kontatu diate, holan txamon izen batzuk gertatu zitzaia lolako. Pauso batzutako jaixetan jartzen da, aparraren festa. Bai. Olako antzerako, Olako antzeko zerbait, bai. Bueno, Patrik, gure paparra, listo.
hau pausatzen utziko dugu, eta erresandakoa nahi badugu ondo inda, hau berez oinongo da barrua holan gorriska da duzala. Hemen utziko dugu pausatzen eta bere zuku guztiak hor egonkortzen esan dezagun. Hemen, kenduko diogu, hemengo koipe guztia, paperarekin pixka bat garbitu, gehiagizkoa kendu, eta ze botako du? Laranja patxarra. Laranja patxarrak ingo du. Hemen itxatzita geratu zaiguna askatzia, eta gero laranja zukua eta esti pixkat ere botako dio. Bueno, gozo aldera jungo da. Oso, ondo. Da plastikoa sukaldian be nun erabiltzen da, askotan piknik bat egiten dugunean, ez prestatzen dugunean, da gero film paperakin edo aluminiozko paperakin biltzen dugunean, ez? Beraz, bueno, gaur egun alternatiba desberdinak existitzen die. Kristalezko ontzixak piknikian eramateko, edo honek erle argizarixakin itxen dien olako sapi batzu bai badauz, janarix eta biltzeko, bai, aluminiozko paperian ez ezik, ez dakit, ogitartekua adibidez merixendarako zure seme alabentzako, aldozulan, erle argizarixan eraman, da saltzen justu olako baiontzi, bueno, bilgarri batzuko lan, edo silikon asko poltsak behin eta berriz erabiltzeko. Bueno, badauz alternatiba desberdin asko. Batek esaten dau piknika 100% jasangarrixa itxeko, aldiela erabili bebai, sandia edo tomate azalak ontzi gisa, muskuilu maskorra koiara bezala, eta, bueno, hementxe, lukenen jatzen da, sardexak ere, zuaitz adarrekin egin daitezke. Bueno, a ver. Bai. Ez dezagun esageratu, Nik enuke erabiliko ezer hartu, eta jango nuke eskuekin badezpara, ja, beinazita. Horregatik asmatu die, ogitartekoak. Hori da, tartean. Baina bildu behar dira letxuga ostotan. Letxuga ostoak hartu, eta hor bildu, holan aluminiorik eta gero letxuga hori hartu, eta horrekin ensalada bat egin aldozu. Eta dana berrera bilingo duzu, Ondo ikusten zutxu da. Gauza batzuk, burua junga, ez dakit. Ondo dauz, baina esageratu ez dezagun egin, ez? Vale, laranja saltza, ikusi duzue, hor bero zegoela, koipeak endu diot, patxarra bota dio, laranja patxar bat, eta horrek altzatu egin du horre itxazita zegoena, gero esti pixka bota diot, eta orain, hori, zukua gero, bukatzeko. Gatz pixka bat honi, gehiagiz, lehen hartuko zuen horregondan gatza, piper beltz pixka bat, eta utziko du murrizten, nolan gorputza izan arte. Bestera, beti daukazue hartu almidoi erabiltzen. Eta segun zenbat zareten, nahi bauzue gehiago batara, salda pixka bat gehitu honi, gero hartu almidoiakin loditu, ero utzi murrizten gehiago, eta, bueno, horrek 4 minutu holan pausatzen behar ditu. Asa egin daukagu, hau izango da ohea, bukaeran saltza listo daukadanean, gure laranja eta botako izkiot, eta azala bota behar nion, larainana, baina egia zen, kriston, hemen laranja daukagu, barra. Tope, orduan ez du beharrik, laranja on bat izan da, bestela azal pixka bat hemen birrin dezkero, kalterik ez. Utzi guzue, hau puntuen izaten, da horrein txegatuz. Bueno, azken berotu bat azari, itzaliko duz, asa, nudua, argia, ez dutuko. Dana ez! Lasi. Betxo, saltza be, prest dago, Bueno, a ber, Magretarekin, azkeneko momentu arte ez duzu jakingo, inda dagoen, ero ez dagoen. Hau doktorezia, Igual ez dago aurdunaldirako aproposa, ez? Asa jango, asa asko guztetan jate. Niretzako perfecto. Baina ez, plantxan ikutzut. Plantxan bitu horretako. Lasaiz, benetan zigor lasai, Ez. Behitu, hartzen dugu sartai bat, plantxa berotzen dan bitartean, nik jarretzen jugu nahi hemen azagorria, eman egurra horri. Eta atal oberena, bitu baina, hau kentzen dozu hemendik. Benetan, ez da horaz zetan. Eta ez da nabaritzen. Bitu, alesek ez dakitruko hori egin. Txak. Eta hau, hemen txea. Nik hori etxean itxotzat, ogitartekoa, nik normale itxot, ogixak, haundixak eroste itxut horre borobilak, xerratan egin, eta ogitartekoa, bixekin, sandwich bat antzerakoa. Eta zenerrai zerbitzatzen dutan edenean, beti, erditxi zabalik. Da orduan, erditxa eta erditxa artean, bebai, olako puxketa bat edo. Falta. Falta, baina ez dago hartzen ze, azkenian. Da bata, bestian gainean jarte dozu da, listo. Olakoa beti irortzen dira, batean bat. Platertxo bat ekartzen bai esu, beste txiki bat ingo. Hau? Venga, bikain. Edo, txoinez, ze horrek bastante kolore dauka. Beraz bat. Vale. Eta, hemen, gurea, jak. Oin.
laranja. Ze ona. Saltza. Hau da doktorezia, Doktorezia. Magreta, hau paparra. Esan, ni banez paperzelea, Hemen, atal batzuk. Eta hau bada oso, join gaina presio honean daude. Gabonak eta pasata gero, horri zate, eta jetxi iten diez, egia da. Bueno, badaude gauza batzuk, produktu batzuk, gabonetan beti ingo nitzen dira. Eta egia da, denda batzutan bakarrik gabonetan ekartzen dituzten produktu. Bai. Bestela eskatu inbar duzu, harakinak eta holan, normala askok ez daukate. Listo. Horaxe, pixka bat. Eskertzen dut detaile. Ez da kostatzen ezer. Eta hemen daukazue, lagunok, gure, ate paparra, laranja saltzan, asagurriarekin. Hain nola erotutu. Biteli? Nahi baduzu elkar banatuko, Bai. Bueno, ez dakit, hori argazkirako usti harreman poli-poli jagoela. Ekipo hori kutu ez, Hori argazkirako da gero politxa izteko, Ze, bai, tolosako agatik harinez. Badaki berak. Ale ba. Ni laranja eta guzti hartu dut. Ni bai. Oso goxua. Una. Ia laranja saltxo bat, aragixakin. Oso ona, azkenean. Bitxu aragian testuria, ona, zaporia bebai ona, eta lagungarrixak, primeran doiaz. Oin bere lehen guzua, falta zaigu hemen. Oi askua? Lehen guzua, familikoa di, ez? Nik uste bai, egaztixak bintza badie. Nagetak ingo ditu gontxe. Ahate paparra den lengusua, oi asko nagetza. Hau da bertsio dotorea, hegazti batena, eta hau da, eguneroko bertsioa afari batena, hegazti batekin. Eta bintzat guk egingo du, egiten badugu nagetza hau, Patri, gaitzerri. Aukeran, erosi, besteak erosi, baina bai, hauekin. Bai, sostutakoak eta saltza itxuste, baina ikusiko zuen, hain erresa da itxen, ez dauela merezi. Oiazko paparra txikitu, gero esnia, ogisa, gatza, gazta eta piperbeltza gaineratu da birrindu pate testura lortu arte. Bolatxoak irinetik arrautzatek eta ogi birrindutik pasa eta frijitu. Saltza batin maonesa eta ziapean hasiz eta nagetekin zerbitzatuko. Beraz, esan dakoa, hain da erresa nagetzak etxian eitxia, nun ez da ben merezi olakoek erostia. Azkenean, nik oiazko paparrakin egin got, baina oiazkoan edozein atal, azalbarik eta ezurbarik txikitzerakoan garrantzitsua da. Eta puxketatan engau, txikitu ingo olako robot batekin, eta gero bakitzue nagetzen barruko testuria dela, patean zerako. Hore bat, masa bat da. Bai, azkenean, horre, aurkituko dituzue liburuetan holan interneten da, badaude errezeta batzuk nuggets deitzen diotenak, baina berez izaten dira oiazkoa satituta eta ataletan moztuta. Niretzako hori ez da nugget. Nugget azkenean da, hore bat eitea birrindutakoa, eta honi, gehigarri ezberdinekin, errezeta pilatu batzuk ongarri batzuk, bestatzu botako dizkiete, gehienetan olako gazta krematxu bat erolako zerbait aurkituko duzue, baina hori, niretzako hori da nagetza. Besteak dira, oiazkoa, fregituta, ataletan moztuta. Inalduzula, lehenengo ontzen jarri, piperrautzakin, ero nahi duzuen kurriarekin, ero nahi duzuenarekin. Baina nagetza, ore hau izango zen azkenean, ez? Eroia daude, atzamarrak, ez? Fingersak, ero, hori ja, horre gainean makiltxo, luzetxo izan. Hori forman arabera azkenean, ez? Bai, ez? Bueno, kontua nagetzak berez, nagez moduan, hau 1973 urtean, estatu batuetan asmatu ziren, eta, horrek ikusten da, garai hartan, gobernua nahi zuen pixkat, haragi gorriak eta gutxio saldu eta haragi zuriak eta bultzatu, eta, kanpainak egin ziren, hau asmatu zen, gainera handik hamarkada batzuetara McDonaldsek eta zaolako sartu zuten beraien menuan famatu inzien, eta bere booma hartu zuen, erabakitzen dutenean, agintzen dutenean, haragi gorria gutxio jan behar da, alda moduan oiazkoa sartu behar da, eta oiazkoa sartzeko, nagetzak modan jarri ziren, eta hortik aurrera industri oso bat hasi zen, eta gaur egun, nagetzak dauzkagu
ia toki guztietan, da, zuk esan da, izostuta saltzen dizkizute, frigituta eta berotu imar dituzula, erdi holan bandejatxotan be bai, eta bada oso tipikoa, holako jatetxetara juten zarenean, nuggetsak aurkitzen. Gainera batez be umen menuetan egoten da. Baina helduek bai maite ditugu nuggetsak, Bai. Baina etxean indakoak aukeran mesedez. Bai. Hau, aragi bola bat izango basan bezala, azkenean, ogi mamia, edo moldeko ogia sartuko dugu esnetan, eta honek darama be bai, kasta krematxua, eta tipula lehorra. Gatza eta piper beltza. Azkenean hemen espeziak, zuek nahi zado zuenak eta zuei gustatzen jatzuenak. Nik hau jarri betu, esne, txokota aputxo bat gehiago jarriko zat. Eskatzen dizuna, ez, Biteli? Azkenean, gero, asmoa da, hemen, nik lehenengo aldia inuenean, ez da, ni zerbait nastu nintzen errezetan egin nituenean, etxean egin nituen, eta goratzen naizela, ez da izu, etxean indituzunean kroketak erolan oso likidoak atatzen diela, irinarekin, gaizki egin dituzula, irin gutxi bota diezula, eta etzeola formarik eman. Bai, esan jateko oso xamurra ziren, baina nuggets deitzea gehiegi izan. Olako, nazten ari nintzela, dana, erdi mamurtuta eta, gozo hon ziren, baina, hor, azkenean behar duguna testura, forma pixkat emateko trinko-trinkoa ez da ere noski, eta badaude batzutan, nun altzagarria gehitzen dioten, eta altzagarri horrek betiten dio, pustu pixka bat, eta izea sartu horri, ez? Baina, altzagarri hau bizkotxo hori erabiltzen dioguna, berdina hori sartuko genuke. Eta gero, gaineko geruza beti izaten da, irina, arrautza eta ogi birrindua. Klasiko handi bat, mundu guztiari gustatzen zaiola, berdin da. Sanjakotan izan, eskalope batean izan, oiasko frijitu batean izan, gainera gaur egun ja zaraterek saltzen dizute. Hori, askotan bidixotan eta ikusten da, ez da? Oso tipiko den zerbait, baina, oin, dana zaldi inbar da, eta zentzumenak hor dauzkago, eta, gure entzumena ere lantzen da, naiz eta batzuk ikusten da. Hori kurroskari egon behar da, baina, hori izan da. Hau izan da, holako testura agertzen da holan, patearen testura edo izango zana, eta pasako ditugu, kroketak izango bazien bezala, irinetik, arrautzetik eta ogi birrindutik, eta frigitxo ez dauka misteria hondirik. Nik noixian behin, noiz baitu bai, egin izan ditut honekin zekin, labian. Labian inda, bai. Orduan, labien geratzen die, harinagoak. Eta ogi birrindutik pasa biharrian bai, alditzugu bakarrik, irinetik pasa, edo holan putxo bat bildu. Eta noiz bai hemen txorien egin izan ditugu, honek arto kurruskari malutak osatzeko erabiltzen diena zereal horrek, horrekin bai holan txiki-txikitutak, eta horrekin hautsestatutak eta laban. Bai, hor, aukera pila bat, eta gero beti badauzkazue aukerak egiteko nahi zen ezkero glutena ezin dutena jan, orduan ogi birrindua eta erabili beharrean, egin aldozue hartoa, esan dako Patrizia, harto birrinduarekin egin aldozue. Edo natxo batzukin, honek harto triangelu horrek? Harto jatorria daukan zerbaitekin, arroze irina erabili hemen iri normala, ero harto almidoi batetik pasa, gaur egun egia esan aukera danentzako dauzkazue, eta, oi askoan mundua bezala, ez? Hau egiteko, erabiltzen dena da broiler oilaskoa, broiler motakoa da, gaur egun harina azten dien oi asko hauek, txuriak izaten diena, 35-45 egunean ja saltzeko moduan egoten dira, ja hiltzeko moduan, hori da erabiltzen dena, gero egongo zen, hau ziurtagirikoa ero izaten dena, normalean dagoela, bestean, antzeko denboran hasten dira, pixka gehiago, 56 egunean hasten dira, hauek, naiz eta, haragi laranja kolore aldera ero horiska daukaten asko izaten dira, koloratzaiek erabiltzen dira, ez da izaten hartoa eta jaten dutelako eta hori, gero landakoa dago, baita dago, hori, aztegi barruan daudena, eta horrek izan behar dute gutxinez metro karratu bat beraien dako, ibili izateko eta horrei, hartoa garagarra eta olakoak ematen dizkete, gero hemen guk Euskal Herrian ditu baita hauek aske dauden oi askoak, hoiek lurrean ibiltzen dira, somorroa jaten dituzte, hori bai, hartoa garagarrata, baina ez duzetan izan behar ekologikoa, gero egongo zen ekologikoa, ez? Azkenean da, aske bizidan oio bat, aukera daukana, goizean irekitzen dizkete ateak, zelaira ateran, ibili, jaten
mokoka aurkitzen duen guztia, eta gero ematen dioten janari ero pentsu guztia, badana gainera ziurtagiri ekologikoarekin egon behar da. Orduan, bueno, hori norberaren aukera, eta etxean baldin baukazue, are eta hobeto. Etxekoa izaten bada, ezagutuko duzue, zein dan, izena, hori bai ezei jartzen izenik. Nik horre ezagutu dut, behiari eta bai, bueno, segun hartaldia, segun zelakoa da, ze hori hartzai bati galdetzen diezunean, 300 ardiko hartaldea, eta danak ezagutzen izuz. Bai, ezagutzen jut, eta, bueno, lehen eta bain ez dakite ziur zenba dauzkaten. Beti da, 350 hortik, 500 inguru hortik, baina inoiz ez dakite zenbakia, nahiz eta jakin. Eta ero denak ezagutzen dituzte, horren besterako denak ez, egia da urte batzuk eta batzuk bai, baina denak. Eta guk etxean, guk behi bakarra egiten gendunez, orduan izena duken, Beixe. Beixe. Bai, izan Beixe. Bakarra zauenez, zetako ipiniko zezu gorri zuri ero, zauen Beixe, eta gero txala. Txala itiagen eta txala gero juten zen Arkoira. Eta izenik ez zenioen jaten, baina ardik eukik genituen lau, eta horrek izena zeukien, oioak ez daukik izenik, eta untxiak ez da ere. Katue bai. Katue gorri, gero, Tomas, Felixa, izenak beti ziren. Beti bitxiak. Bitxia, aitikeri jarri aldiena honak, ez? Hori hemen, ez da ipatu hori ez zeukan honek monologuan ero esaten antzonteieriak hartuta, gaur egungo izenak, Manex. Aitike Manex egana jungora, ez daukana, falta da, Aitike izin behar da. Ez daki, Enrique, Jose, erolakoan, baina Aitike unaxe egana jungora. Hori ez da, Aitike ez ezer. Ez da Aitike izena. Aitike zigor. Ja, baina, garai bateko Aititxek bebai, ingo zabien, babarrunak eta gaur egungo Aititxek egingo dituzte nuggetsak. Baina hori ez da Aititxe, biteli, hori ez da Aititxe. Eta gainena botako diote, maionesa ziapearekin. Maionesa ziapearekin, lehen nahasi dut. Aititxe alesek ikusten mazaitu, ze ales bada Aititxe izen bat, Aititxe alesek arrapatzen mazaitu ikusiko zu. Ales ez da Aititxe zenet. Aititxe ales, bai. Ez oso modernoa da. Aititxe Jose Luis, Jesus... Bai, hori ya bada modernoa. Baina, Aititxe... Bueno, utziazu hemen nugget batzuk geixa haueitzen, irinetik arrautzetek eta goi birrindutik pasa, frikitu, eta gero zerbizatuko ditugu maonesa eta ziapearekin. Edo, zuk nahi xaba duzu, ketchupa daukau, barbakoa saltza, tomatia... Nik horrena ezer gabe probatzeko. Ezer gabe, ala, ontsa gatoz. Nuggetzak prest, honek, nik uste itzali ingotela zua, da joango deitzen, eta bitu jarriko holaxe saltza apurtxo bat, eta zenbat izango dira razioko? 6? Segun, zakaten duzun gehiago, 6 razio, 6 bada razio... Zakit, ederra, ez? Bai, gero patata fregitu, 6. 6. Hemen txegure, oiasko nuggetzak. Esan dako, nik aurrena ezer gabe. Bai, zapore hartzeko, bestela honekin gero... Goxo. Nire horren bihurak ez eizki bat. Igual bakarkara gixagartzotuz loko? Zute samura. Hori, ez nian gazta krematxuak eta horrek ematut, xamurtasuna. Goxo. Bai, gaurkoa ere ondo juntzaigu. Honek atarako ditut, da zuk agurtu programia. Bai, hori da. Oin etxea jun, erosketa, biharkoa prestatu, eta bakizekulan daukagu. Zuek arratzaldeak gozatu, eta bihar ez dutzik. Hor, familia!